Getxoko udalak indarkeria matxistarik gabeko gizartea eraikitzeko konpromisoa berretsi du. Kanpaina honetan ostalaritzako eta merkataritzako establezimendua gonbidatzen ditugu indarkeria matxistarik gabeko espazioak sortzera eta hainbat jardueratan parte hartzera ere. Eta kanpainaren helburuak honakoak dira. Indarkeria matxistaren gainean sensibilizatzea, prebentzioaren bidez berdintasunaren aldeko aldaketa espazioak sortzen laguntzea, udalerrian dauden baliabideak eta errekurtsoak ezagutaraztea, babes eta defensa guneak sortzea, eta indarkeria matxistei amaiera emateko gizartaren laguntzak duen garrantzia nabarmentzea.